Kaikuren ustez, ekoizpen arduratsua da behiak gure larreetako belarrez elikatzea eta horrela gure ingurunea zaintzea. Kaiku kilometro zero, ekoizpen arduratsuko esnea. Ongi etorri Ur eta Lur beste saio batera, gaurkon talen bizikoz arizkunen izanenga ordoki zaldetegin, eta gero Elizondora muituko ga Jose Lurretegi zinegotzikin hitzeitea NPB mandien aldaketa horren ingurun, eta azkenik Mikel Sobrinokin erdiz bizirik plataforman berritaz hitzeitea. Itziar, toki paregabe onta etorri gaur doki zelditegire, pixkoat kontatzea badaukez ondola, hasi zinen dola sartu zinen hemen, eta guain arte nola seitu dozon? Gu duela, nire senarra, Reinaldo denak, hartu zuen zalditegia duela 10 urte, gutxi gora bera, Francis hiltzelaik, hartu zuen berak, tortzen zerenago egun bat hastian, baino gero ja erabaki zuen hartzea egunero. Eta, nik azkenean laguntzen diot gehien bat, nien nago hemen egunero presente. Proiektu hortan igual balore berezi batzuk dauzkezu ez dakit, azkenen animalin zaintze bate bai ematen duzuelako? Bai, azkenean hemen, zaintze ditugu zaldiak, badago jendia hemen uzten duena zaldiak, eta bertzeak gure zaldiak egunero mamarra zaiei edatera, eta azkenean... Zaintze bat suposatzen du, duzea. Bai. Badaukezu esatek zenbatxu dauzkezuen hemen? Zenbat zaldi gutxi gora bera, 50 bat inguru daude orain momentu. Dexente, lan handie jarriko ez pentsatzen dut. Bai, deskansori gabe. Eta, kantidade horren arabera bai izanen die eskaintzen dituzuen zerbitzuk eta aktibidadek eta hori zein die? Bai, azkenean baditugu ekintza ezberdinak, badugu klaseak, izaten direna, normalki izaten dire iraian hasi eta ekaina arte, tortzen dire ikasleak, astean egun bat edo bitan, eta, horri dute doma edo salto. Eta gero, bertze zerbitzu bat ematen duguna da, tortzen dire Elizondoko ikasleak, erdi mailako kirola egiten dutenak, tortzen dire hastean 2 egunetan. Asteazken eta ostiraletan. Gaur hemen daude, adibidez, eta horiekin egiten duguna da ere bai klaseak eta mendiratera. Hortaz aparte ere bai, aipatzeko da turisteke bai etortzen diela, eta igual negozioa ere bai onure emate jozela ekonomikoki bastanen ez, generalki? Bai, ematen dugu bertze zerbitzua turismoa, dela mendira irtera, paseoak erraten dugunak. Baitugu hainbat, ordu bat, 2 ordu, 3 ordukoak egun guztikoak, baina gehien bat atetzen dena ordu bat eta 2 orduko irterak. Batez ere jendeak ez dakina deus, ordu bat edo 2 orduko irterak, bai, da gehien ematen duguna. Gehien bat igual beste negozio batzu jo bai, igual ez dakit elkar laguntze bat bezala sumatzen dozo edo nola ikusten dozo? Bai, azkenean da bertze zerbitzu bat ez, turismo etortzen dena baztanera, izetia zerbait iteko ere bai baztanen ez, azkenean. Eta hortaz aparte ere bai badakiu pixkoat ospetsua dela egiten eta pelikula baten ere bai parte hartu duzuela ez? Bai, zaldiek, hemengo zaldiek, eta bai Reinaldok berak ere bai, Reinaldo da espezialista zinean, eta orden berak iten dituan bat pelikula, eta hemengo zaldiak ere egona dire, bai. Bai, Akelarre pelikulan, Baztan pelikulan, bai, izena dute hainbat pelikuletan egona dire, bai. Itziar, eta aktibidade hoitaz aparte ere bai, badakiu konkurso batutan parte hartu duzuela ez dakit, badaukezu norbate hortaz hitz egiteko? Bai, Nafarro mailan egiten dute konkursoa, bai doma eta bai salto, eta bai, kasualidadez badago hemen ikasle bat, hasi que berakin solasten alduzu. Jomerko berekin hitz egitea. Guazen. June Laurna garaiz, zurekin gaude hemen, nola hasi zinen hemen, nola sartu zinen? Niri txikitetik gustatzen zaizkiten zaldiek, eta txikiten gaten ginen beti paseo bat matera, eta hasi nintzen ibiltzen 10 urtekin, txikian itzelik, hemen hasi nintzen, eta hemen segitzen dut. 10 urte eraman hemen, eta holaxe. Itzein du Itziarrekin lehiaketataz badakizuk parte hartzen dozola? Bai. Nola izaten die lehiaketak, non iten dozo? Izaten dire Nafarroa osotik, eta izaten dire fetxa konkretu batzutan, eta lehenagotik prestatzen gara Reinaldokin, eta zer modu zatetzen den.
pentsatzen dut prestaketa hori nahiko luzea izaten dela Bai. eta exigentzi puntu Hoi da. bat eukiko dola, zuk nola ikusten duzu zure burue hortan. Bueno, batzutan ongi atetzen dire, bertetan atautzen dire nahiko, bueno, hobetzen aldirela, baino generalmente ongi pasten dugu beti eta jazta. Hori da importantena, Horixe, bai. ongi pasatzea. Lehiaketa hoitan urte guztion zehar nola ikusi dozu zure buru ez dakit, pentsatzet egon izan du diela momentu batzuk irabazi dozunak, beste momentu batzutan galdu indozunak. Hoi da, haunizetan variatzen du ere bai noratagaten garen eta gure animoak bezala. Osa, azkenean zaldiak batu egun onak gu bezala eta egun txarrak, eta haunizetan egun onak atetzen dire eta bertzetan, pues bueno. Orduan, azken baten igual gehiago dependitzen dola, Bai. behorra nola dagoen zu, nola Hoi da, zauden bien gehiago. konjuntua erranen nuenik, bai. Bai ez. Eta azkenen da launtzea nola bate bin harmonioi lortzea. Hoi da, bai. Launtasun batetik ere bai. Bai. Eta bueno, ere bai badakigu eskola baten sartu zara nola batez Hoi da. ikasteko teknikoki bezala. Hoi da, ikasi nun tekniko, bueno, zalditegiko irakaslea izateko, baitere ordokik baduen eskola bat pribatua dena, Bai. eta horrik ezin nuen. Eta hortik, pues, nituen 2 urte, eta orai, pues, saiatzen garen irakasle zalditegikoa izaten, edo Deitu. holako gauzak, bai. Guendik gaztea za, pentsatzen dut Bai. badaukezola igual proiekzioi bezala Pues, burutan. alden guztia animeliekin eta balimeda zaldiekin aizo be. Bai. Orduan badaukezo, klaro daukezo nahi dozola horta dedikatu, Bai, ez? bai, Eta hemen nahi dozo. Bai, bueno, albalimazen, bai. Bale, bueno, eskerrik asko eta Zaila. espero dut ere bai segide hoi oso nahi izatea eta guain berriz beste norbaitekin Vale. hitzei praktiketan zurekin eukiko dola zerbait kontatzeko. Vale, esker mile. Ekain Larrupea, zer modun zaude badakiu erdi mailako ziklo hontan parte hartu duzula, ez dakit badaukezon kontatzeik nola sartu zinen edo ze interesakin parte hartzea hemen Elizondon? Bueno, ikusi nuen ziklo hau zela pixke denbora libre eta kirolakin erlazionatu eta mendiekin eta naturakin, eta guste dut zaiten eta sartu nintzen. Pentsatzet beste aktibitate batzuk egiten dituzuela, ez dakit igual gustokona hau daukezo ikusten dutenez, baina interesa badaukezo hemen adibidez zalditegin lan aitekin. Bueno, baita ez dakit. Gusten zait, baina sin más, ez dut ere ez neutela untan, ez. Vale. Eta zenbat denbozoaz ziklo hortan? Pues 2 urte, orain nintzen 2. urtean, eta ja orain dela 2 aste hasi nintzen praktikak egiten. Eta gero, Orduan pues, bukatuko zo belaxe, ez? bai, ekainan ja, Eta zalditegi hontan nolakoa da izaten zure esperientzia ze egiten duzu hemen? pues, ongi, pues, garbitzen dut, egoten naiz zaldiekin garbitzen eta, pues, ditut pixket denetaik. Bueno, ez dakit, igual bakarra garbitzen uste zatu, edo jartze ez da gainen eta ibiltze pixko bat. Oino ez dakit aurrerago ibiliko naizen, baina momentuz ez. Eta, bueno, ziklo hau inezkeo, pentsatzen dut zerbait kirolakin zer ikusien edo zolain, edo gehiago igual naturekin ez dakit ze helburu daukezon, ja profesionalki. Egeranta oinik ez dakit, baina igual irakasle o olako zerbait ez dakit. Momentuz ez dakit oino. Bueno, ekain, berurrengo baten etortzen naizen eta ikuste zatioten gia bezala, monitore bezala. Vale. Kaikuren ustez, behiak gure larreetako belarrez elikatzea da ekoizpen arduratsua, eta horrela gure ingurua ezagutzen dugun moduan zaintzea. Esnea egunero jasotzea freskotasunari eusteko, eta abeltzain guztiei laguntza bera ematea. Horregatik, kalitate handia eta zaporea du Kaiku esneak. Kaiku kilometro zero, ekoizpen arduratsuko esnea. Jose Lurretegikin elkartuga hemen baztango zinegotzikin. Badaki, pak deritzon hortan NPB edo nekazaritza politika bateratu oitan ordenantza hoi onartu zela otsaien eta aldaketa batzuk eman ziela horren arabera 103 eta 104 artikuluatan. Eta badaki larretze eta bazkatzei beti dela importantea azkenen azindak dauzkenentzako. Eta 2025 horta beidetuz ikustegu aldaketa hoik eman diela. Ez dakit badaukezon kontatzea gutxi gora bera aldaketa hoik zergatik eman dien, eta horren arabera ebai non aldatu dien gauzek? Bai, azkenin nekazaria eta abeltzainak behar duena da lur hektareak behar ditu bere zenbakiarekin bat iteko, ez? Nahi dut, batek behar baldin baditu bere segunze kopuru daukan, 50 hektarea, 50 horiek behar ditu, ez? Eta hortan, gure banaketa egiten duguna da hori zen, gure lur komunalak, herri lurrak, banatu nekazari eta abeltzainaren artean.
Ze aldaketa izan du dire, edo zergatik etorri diren, pues, claro, orain berriro arte, bazegoen nahiko lur eskale horiek asetzeko, eta, bueno, nekazari eta beltzainoien eskaerak asetzeko, eta, bueno, iritsi zen momentu bat, ez zaola ja nahiko lurrikan, eta orduan ja arazoak hasi ziren, eta neurriak aztera derrigortu ginen. Derrigortuak izan ginen. Eta lur gutxitze hori zergatik eman da? Bueno, lur gutxitzea alde batetik banatzeko lurra urtero ez da berdina izaten, segun Nafar gobernuak egiten du gutxi gorara goitik argazki bat egiten du, eta argazki hortan agertzen dira zenbat diren, ze bazkaleku klase diren, ze kategorikoa diren, eurek azkenin arraten dizute zenbat hektarea dituzun bazka bazala, bazkaleku bazala. Orduan hor ikusteun labatxe lur gutxitze horrek mugak bezala jartzen dizkiola, eta adibidez ez dinitezkela sartu, eskatzen dien bezainbesteko azindak, ez? Hainbeste buru. Bueno, alde batetik mendilibrean guk libre dugun, nahi dugun azinda guztia bota. Guk egin duguna da, azinda behi edo kasunetan behiak, behorrak, ardiak, horiek balorazio bat eman bakoitzari, ez? Orduan, ardi horrek edo behi horrek izango du hainbatze lurren hartzeko baimena izango du, ez? Hori jakiteko behar dugu jakin bastan osoan, nekazari guztiek zenbat azinda bota behar dute mendira alatzera. Zertik hori bai dela derrigorrezkoa, ez? Hori da oinarria, hortik hasi behar dugu. Orduan, azkenian, zenbat azinda dugun, horiek UGM edo alu horietan bihurtzen dira, eta jakinen dugu, dauzkagun lur hektare horiek banatzeko orduan zenbat den bakoitzeko, ez? Zenbat UGM bakoitzeko, zenbat izango dugun banatzeko, ez? Orduan, nekazarin erabera, eskaerearin erabera izango da bai. Nola bat egiten da konparatiba bat bezala azinda eta hektare eskaintze horrekin, baina itzen dozun alu hortaz nola ponderatzen da? Segun eta ze azinda mota den pentsatu diferentia izanen dela? Bai, hori da, claro. Ez da berdin, gazte nekazari bat lehen instalazioko bat izatea, edo lehentasunezko nekazari bat, benetan ehun hortara ari dena, edo ATP bat, ehuneko 50 goiti behar duena nahiten nahi ez hortikan bizi, edo bertze bat, afizioz edo ari dena, ez? Orduan hori bai ponderatu ditugu, kategorizatu egin ditugu, kategoriak, eta gero ponderazio batzuk jarri kasustika batzun arabera bai. Ikustegu bai igual artikulotan eman dela aldaketa adibidez gaztentzako, bai emakumentzako eta bai ekoizpen ekologiko bat bai izateko eman dituzuela aurrera pauso batzuk bai igual hori lortzeko basakontzen, ez? Eta aurrea ematen edo onure bezala izateko, ez? Bai, hori da, ez? Ponderazionik handienak hartu dituztenak, dira gazte lehen instalazioakoak eta emakumeak. Punto bat egixiago dute. Gero ekologikoan ari direnak, kontuan hartu ditugu, produzioan ari direnak, ez da gauz bera, batek azinda botatzen du, dauka hor, ume bat kendu, historio, edo benetan aragera ari dena, edo esnea ekoizten duena, eta esne hori gero gazta bihurtzen duena, edo hori da produkzioa, ez? Baita ere, kontuen hartu dugu, badaude kasua da bertze, jendea kontratatua dutena, euren etxean lan egiteko, ere kontuan hartzen dugu. Eta azkenien baita ere kontuan hartu dugu, iratzea egiten duen jendea. Pixkoat harrituko da jendea igual, baina lehen iratzea unitz egiten zen, orain gutxiago egiten da. Eta hori pixka bat nahi da bultzatu baita ere jendea berriz ere iratzeak egiteko eta horrela. Horre laguntza pixka bat eman dugu, gehiago kontuan hartzen dugu hori bai. Sasi garbiketa komunal bat bezala bultzatzen duzu azken finen hori eskatzen dolako eta horrekin jendolako pentsatzen dut aurrerantze hortan bai lur gehiago eukitzeak, tarea gehiago eukitzea eta hortaz
eskaintzaok nekazarin eta abeltzain eskaintzaok betetzeko. Bai, hori da, guk egin behar duguna da eutsi gure mendiak garbi egoteari, ahalik eta garbi egoteanari. Orduan, bata, mendian, hazen da mendian ibiltzea, eta gero berzeak ja alde neurrian garbiketa bidez, desbrozea bidez, eta iratzea egitea, importantia da, iratzea urtero egiten bada mendiura garbi edukitzen delakoz. Erreketa batzuk egiten dira, orduan gure behar duguna egin da mendiak zaindu ahalik eta gehien, eta urteroko dauzkagun hektaria kopuru horiek ez jeisteko. Hor, bahiltza azken urteotan, 10.000 terdi hektarea inguruan, ja horreri eusten diogun, ez. Aipatu dezakezu nora botatzen dien azindoik ze lurreta. Baztanen 3 larretze daude eta gero mendirik ere bai. Bai, bueno, dauzkagu 3 bazkaleku, neko handiak, bat erdiz famatu bihurtu dena, berze gauz batzungatikan. Tamalez. Tamalez, eta, bueno, abertze gertatzen den. Hori dugu, ja 500 hektareako bazkaleku on bat da, gainera kalidea handiko bazkalekua. Horrara botatzen da azindaunitz. Gero, belaten daukagu berze bat, 200 hektarea duena, bazkaleku bazala gutixo da. Eta lizartzun bertze bat ere antzekoa, hortzen 200 bat hektarea inguruan daukan, ez? Horietara botatzen dire azindak, izena eman behar dute, deklarazion responsable deitzen den bat egin behar dute, botako dutela zehazki zenbat eta egunak jartzen dira hor sartzeko, egun horietan sarrera ingo dutela, euren azindak, eta beteko dutela eurek erraten duten hori, zenbat azinda eman ituzten. Zergatik, hor topea jarri ditugulakoz. Ezin dugu 200 hektareatan, ez dakit, sobera azinda bota, zertik azkenin, azinda bakoitzak ere gutxienezko bat egon behar du mendian. Behi batek edo ardiak 2 hilabete eta erdi gutxienez egon behar du mendian, edo behor batek berriz 4 hilabete. Orduan, bazkaleko batin, sobera azinda sartu ezkero, ez du posibilerik ematen 2 hilabete eta erdi edo behorretan 4 hilabete han edukitzerik, ez? Bazka txekiteko litzelakoz, horretaz egin duguna da topeak jarri. Eteko mendi librean bai, mendi librean hor libre da, nahi duenak nahi duen guztia bota. Azken finen, hitzekin duzun muga honek esan edo nolabait baldintzatuk daudela abeltzainek eta nekazarik azindaoik botatzeko, ez? Bai, erran duguna, da bakoitzak erran behar du zenbat azinda bota behar duen. Eta horren arabera izango ditu hektareak, eta bere pakagu diru kontutan ez gara sartzen, gu bakarrik lurra kudeatzen dugu. Orduan, hori da, ez, bakoitzak behar du hori errespetatu eta, bat normaliek bete, ez. Eta hitzekin duzun bete behar hortatik zuk nola ikusten duzu bai larretzeoin, bazkaoin egoera, bai, igual hau ez da hainbeste komentatzeko, baina bai abeltzainen jarrera hori nola ikusi duzu aldaketa hokin? Abeltzainen dako jarran aldaketa desente izan du da. Orain urte parate arte, ez zeugaten olako neurri bete beharrik, derrigorrez mendira bota beharrik, eurek eskatzen zituzten hektareak izaten ziren, horretaz ez zaman polemikarik izaten. Orain, txikitu direlik hektare horiek gutxiko diren, edo abeltzan gehiago dagoenean, azinda gehiago dagoenean, etorri direnak. Normal den bezala, hendia kexatzen da, baina azkenean ez du erzer remediorik, momentuz bintzat, hartu ditugun irizpide horietara eta neurri horietara egitea, hori bete behar ditu. Gauzta alik eta hobekin ere gestionatzea, eta zonaldetik dagoenakin lantzea. Bai, hori da, gure egin beharra ez da arraxa, egiarran 300 nekazari dauzkagu baztanen, mendira botatzeko konpromisoi hartu dituztenak, eta, egiarran ez da arraxa. Danak bakoitzak bere bete beharra dauzka, eta horiek kontrola berriz guk eraman behar dugu ez, eta,
gutxienez behintzat saiatuko gara, ez. Eta kontrol guzti hori urten zehar nolakoa izaten da irikitze, sartze, zein da sartze horren aurretik ere bai? Bueno, bazkalekuak dauzkate ja data finkoak dira. Eta mendilibruen berriz, bakoitzak berak nahi duenean botatzen aldu, bakarrik deklarazio bat egin behar du eta sinatu behar du hemen papera bat zelekuetara botatzen duen, segunetan zelekuetara botatzen duen eta zenbat azinda botatzen duen, ez. Orduan, urte guztia dauka bete behar horiek betetzeko, epe horiek, erran dugun bezala, 2 hilabete terdi edo 4, 2 horren kasuan. Urte naturala da, urtarriatik abendura, eta bakoitza bere garraten du, noiz botatzen duen zein da, eta guk tarte horretan, bere deklarazio egin ondoren, kontrolak egingo ditugu. Ja, benetan botatzen dituen, doez, edo handauden edo ez dakit. Egitazko proba den hori. Bai, nahiko zaila izaten da kontrolatzea, baina utxinezen pin saiatuko gara, eta hemendik eskatzen digu abeltzaina ere, hori ere bai, pausoak erraistea eta gutxienez benpein eurek erraten duten hori betetzeko. Jaketa aipatu dozun deialdi hori bezala, beste deialdi bate bai akordaraztea noiz dien sartze eunek eta epek? Hori urtero berdinak izaten dira eta gogoraziko dugu, Lizartzuko bazkalekoan maiatzaren erdian izaten da. Eta ekainaren lehenan berriz belate eta erdizeko sarrerak, ez? Hor, lehenbizian, erran behar dugu, belate eta erdizen, lehenbiziko ekainatikan irailaren erdi arte egoten direla, behiak bakarrik, eta gero behorkiak eta ardiak sartzen direla. Eta Lizartzun berriz, dena nasirik daude urte osoan, maiatzatikan, ondoko urteko martxo arte egoten aldira. Teorikoki aldaketa hori eman da, baina ez dakit igual praktikan beran jarrita eman dien aldaketa hok artikulotan aurre ikusi dezakezon zerbait aldatu behar den edo ez? Urtero izango du zerbait aldatu beharrekoa, ez? Ez da posible hasi eta dena asmatzea, ez? Horretaz, urteako lehendabiziko batzar nagusian, urtarrilean egiten den batzar nagusian, onartuko dire ikusten diren zuzenketak, ez? Zuzenketa batzuk izaten aldira, aldaketa batzuk, eta horiek onartuko dire batzar nagusia horretan. Orduan, aurre ikusiak ez dauzkagu, baina seguru izango direla. Beraz, segizio bat bezala eman beharko duzue? Bai, seguru. Horrela da, azkenean perfektuak ez gara eta hankasartzeak egingo ditugu eta, azkenean lanak erakusten du nola egin ere. Eta ez dakit badaukezon komentatzeik nola ikusten duzun zuk egoera hiru bazkaleku horietan, lehen komentatu duzu ekologikoan alde egiten dola, baina garapen hori urte guztion zehar nola ikusten duzun? Guk urtero hor bada zepaen izena duen Nafar gobernuak enpresa bat kontrolatzen duena ekologikoak, urtero auditorio bat pasatzen dugu, hor batu betebehar batzuk, betebeharrak, nahi nahi ez betebehar ditugunak, ekologikoa izateko, eta horiek betetzen ditugu. Momentuz behin bai, ez? Batez ere dira abono kontuetan, ekologikoak ibiltzeko, eta ez sartzeko belartxarrak hiltzeko produktu kimikorikan, eta horiek betebeharrak izaten dira. Gero baita ere, kopuruan, azinda kopuruan ez pasatzea, eta horiek dire betebeharrak, ez? Hori betetzen ditugu. Ez dut ikusten arazo handirik horiek segitzen aldugu betetzen, lasai edarrian. Orduan horrela ikusten dut, leku horiek behintzat ekologikoan barnean segituko dutela, ez? Gero mendilibrea ja beste goza da, mendilibrea ere nahiko ekologikoa dela erranen nuke bastangoa, baina jarran da, hainera handia izanik eta ez dela dena kontrolatzen, badakigu badaudela jendiak, honikazariak, lehen aipatu duen belarreiztoak biltzeko eta kimikoa ibiltzen dutenak, eta horretaz ez dire konsideratuak ekologikoa zala. Naiz eta, gehiengo batean hala direnez. Eta zelan prozesu ematen dituzue bete beharroik betetzeko? Prozesua guk bazkalekuetan da bakarrik, eta bazkalekuetan erran dizuten bazala. Da abono aldetikan erabili abono ekologikoak direnak,
Ezin da konpuruari eutxi, ez pasa, eta kimikarik ez ibili. Hori da ez da besteriken. Erreketak egiten dira, ekologikoen barrina onartzen dira, desbrozeak onartzen dira, eta, bueno, arra nahi nuke, horiek bete ezkero, jazta, egina da hola. Bueno, Joselu, eskerrik asko emandako informazio guztiengatik eta espero du eman dien aldaketa oire bai aliketa on ure gehien ekartzea bastani eta ebai Euskal Herriko panorama guztionei eta abeltzaintan nekazarire pozik hartzea. Bai, guk ala espero dugu. Guk egiarran eginela egiten dugu eta hemen onura hartzen dutenak benetan nekazaria dira. Eta, espero dugu eurek ere konforme gotea edo bintzat euren aldetik ere parte hartzea prozesu honetan, honizunean, eta... Seguro gaude baietz. Ala izatea. Ala izanen da ba. Venga. Kaikuren ustez, behiak gure larreetako belarrez elikatzea da ekoizpen arduratsua, eta horrela gure ingurua ezagutzen dugun moduan zaintzea. Esnea egunero jasotzea freskotasunari eusteko, eta abeltzain guztiei laguntza bera ematea. Horregatik, kalitate handia eta zaporea du kaiku esneak. Kaiku kilometro zero, ekoizpen arduratsuko esnea. Mikel Sobrinokin elkartu ga hemen erdizbizirik plataforman kidea dena, eta itzein bau ja pixkoat urte berri hontan sartu ganez, heldu eskuarten daukean proiektu honen ingurun. Mikel, alaxe da ez, zerbait daukezue eskuarten plataforma honek bizik seitzen do esaten den bezala, eta kontatu pixko bat zer daukezuen esateko? Proiektuaren inguruan errango dugu alegazioak sartuta gero Nafar gobernuan esku dagoela oraindik afera eta ez dugula inongo erantzunik hartu. Orduen alde hortatik erdizko proiektuakin stand-by edo afera geldik dago. Bertzaldetik errein dugu Rafael S-ko proiektua, hau da, lehenagoko Magnak Zubirin zuen meategian ondoan eskatu dute bertze zati bet iteko. Hoi ere zilbetikoekin batian rekurritu dugu, han ere bertze estokeri bet planteatzen zutelakoz, eta orduen hoi ere momentuen geldik dago, eta horren erantzunen zai gaude. Baina guk lanean segitzen dugu, guk dirua behar dugu, eta azkeneko urtean bezala, aurten ere Magnarikaka zozketa antolatuko dugu, fetxa aldaketa izanen da urten, Aroztegiako gauza ere hor dagolako, orduan guk atzeratu dugu, eta abuztuan 30ean ospatuko dugu erdiz bizirik eguna, eta erdiz bizirik egun horren barnean, ganden urtean bezala, Magnarikaka zozketa inen dugu. Eta esplikatu pixko bat zertan datzan proiektu honek, edo igual jendek ez dakina? Izin de jendia oino ez dakina, baina lehenago Xorroxinek egiten zuen beikaka, eta guk egide hori hartuta, iaz lehenengo aldiz egin genuen Magnarikaka, eta berez, merkatuko zelaian, karratu bat iten dugu, dena laukitxoz banatua, eta behiak kaka iten duen puntua markatzen duen zenbaki horri duenak 1.000 euroko saria izanen du. Zaldiak kaka iten duen puntua 300 euroko saria izanen du, eta ardiak kaka iten duen puntuak 200. Kategorizazioa azindan araberakoa, Tamaina beti garrantzitsua da. Eta orduan, aurten atzeratu dugunez, abuztuan izanen da zozketa, txokotoko bestekin batean, baina salmenta abiatuko dugu, gehien bat guretako toki erresa boletoak saltzeko kintobestak dira. Orduan saiatu nahi dugu kintobesta guztietan norbaitek boletoak saldu ditzala eta kintobestetara joaten den jendeak noski boletoak erostera. Iaz, iritsi ginen azkeneko momentuan okurritu ditzaigun eta kintobesta honitzetan egon ginen, baina ez denetan. Orduan aurten nahi duguna da kintobesta guztietan boletoak izan daitzila salgai eta gero betiko denda ostatuetan ere bai eta izanen dire, merexioen egunetan salgai egon dire. Erran behar dugu, guk gasto desente dugula erdiz bizirik bezala, abokatu eta teknikoen fakturak pagatzeko, eta hortaz guk beti segitu behar dugula diru bilda. Orduen jendea animatu, sariek uste dut arras onak direla, eta merexi dula €2 gatik boleto bat. Orduan animatu jendeai,
saltzera eta erostera. Hoixen. Erdiz bizirik eguna buruz aigala jakinda eman da aldaketan bat aurreko urteko ospakizun hortatik urte honta edo ze programazio aurre ikusten duzuen? Bai, berez atzeratu baitugu eta txokotoko bestekin batean izango baita, ez dugu iaz bezala bazkaririk egingo, txokotoko zikiroa hor dagolakoz, orduan zentratuko gara eguerdiko beikaka, ardikaka eta zaldikakan, orduan eguerdian zozketa hori egiteko, ostatu txiki bai jarriko dugu, musika izanen da, baina bakarrik eguerdiko gauza izanen da. Iaz kontzertuak eta egin genituen gero, baina txokotoko bestak direnez, hori utziko dugu txokotoko. Eta datorren urtean ikusiko dugu berriz itzultzen garen udaberrira edo mantentzen dugun formato berdina. Eta jaurdun zenbat garren aldiz ospatu behar da festa hau? Aurten bigarren aldiz. Aurten bigarrena. Eta ikusten dut jendek nola bat harrera ona dola, ze azken finen oso esanguratsu da eta esanai handi edo literalki egin behar denak ez? Bai, kuriosoa da, eta aurten agustua izan da turista pesatzen hurbilduko direla, jakiteko zer den, nola den, eta kuriosoa da, eta iaz ere arras giro polita sortu zen, eta, bueno... Eta festaz aparte, iguale bai sartu dezakegu esatea, manifestazio moduko bat izatea badela. Bueno, bai, azkenean alderrikapen egun bat da, eta erakusteko bizirik gaudela, borrokako pres gaudela, eta lanerako pres, eta dirua biltzen segituko dugula, Magna bezalako multinazional bati aurre egiteko eta gurea defendatzeko. Pasatu dena da, igual, erdizten pasatu zen, hoi pixkoat igual aztu edaukela jendek, eta uste dola ez dela ekimen honek igual edo aktivismo honek ez dola seitzen, baina ikusteko zure bai adierazteko, bizik seitzen dola lehen esan dozun bezala, eta adierazteko aldaketa horren beharra, eta denan esku dagoen zerbait dela. Bai, baina azkenean multinazional hauek dirua dute burutan, badakite hor dirua dagola, magnesita dagola, eta orduan erre beti saiatuko dira horret iristen. Orduan guri gelitzen zaikun bakarra da horri kontra egin, beti ernegon, eta agintariak konbentzitzen saiatu, eta begiak erekitzen, ez? Holako toki bat multinazional baten esku uztea, astokeri bat da, bertakoek erabiltzen dugu, eta bertzakoek probetxua ateratzen dugu, nola guri kendu bestei emateko, nik uste dut hori dena, urratxe sudorratz inbarreko afera dela, eta hortara igara. Ez dakit, guaintxe bertan zerbatea izatean iten bereziki, edo boletoak horre ukitzez aparte, lan berezi bat izatea iten proiektu hau emateko edo? Ez, printzipioz, proiektuaren nondik norakoan zai, aber noiz Nafarroko gobernuak noiz erantzuten duen eta hola, abokatuekin beti segitzen dugu hitz egiten eta ikusten badagon erantzunik. Eta momentuz, orai, apirilean boletoak saltzen zentratuko gara, alik eta toki gehienetan egoten, eta alik eta boleto gehien saltzen. Momentuan, hori da tokatzen zaikuna. Bueno, Mikel, eskerrik asko, guain inakita bikeosiko dizu boleto bana edo bi, ez dakiu zenbat, eta kinto bestante ospatuko. Osake, abertzen moduzio aten den eun hori eta aiatu arte, seguron hau lan handie inen duzuela, eta badakizugu beti hemen honen gala launtzeko prest. Pues esker mila honitz, eta orantxe salduko dazkitzet. Hoixen. Bueno, hauxe izan du da dena, eta badakizu, heldudan hasten gauze gehiokin etorriko ga. Kaikuren ustez, ekoizpen arduratsua da gure abeltzain guztiei, handiei naiz txikiei, laguntza bera ematea. Kaiku kilometro zero, ekoizpen arduratsuko esnea.